Bueno, orain etorriko da beste lagun bat. Lagun konsidera genezake. Ignatius da bera. Ez da ezagutzen duzuen. Ezagutzen ez baduzue, ziurrenik tuteran ibili izan dela goizeko 3:00 nola tabernari taberna. Edo kalean lo. Ignatius? Zatoz? Zatozan, Ignatius. Errako zuen, jende horren. Ignatius. Ignatius. Hey! Bueno, Ignatius eta unai kenduko zu txinako dendan osirako delegaziotek? Bueno, hau da Ignatiusek normalen kalean entzuten duna. Baina okurritu zaio lanean hastea. Lan bila joatea. Eta lan bila topatu da unairekin. Ilara berean, fabrika bereko ilara berean. Bai, fabrika da matxa biltzeko. Matxa? Ardoa egiteko temporero bezala edo matx biltzai bezala zue pia jarri gara zuen. Nor izango da norena... Endiria. Badakit bioi ardoa gustatzen zaizuela. Ez da zu zertan hori izan behar baina. Baina edateaz aparte ere bildu inbertu zuen. Eta, bueno, ea zein da zuetatik horrena igual ardo biltzen. Proposatu behar duzue aurrean izango zuen nagusiari. Ez da nagusia. Aurrean dagoen hori, goian dagoen, ustezu? Jakoikoa, baina. Bueno, ea zein ote da ardo biltzen, orak matx biltzen hori ponena. Zenizu betiko moduz da, Tomeketan nintzut da moduz da. Neza hosti dut da moduz. No bat ikola! Adia, A ver, orduan dira gaizena batza bulta pita. Orduan pixka petzau. Eta zuzuzera, jaubearen alabaz da. Gure, ez bota entzu! Bruselas! Jauna burgerri hori! Oikoan! Aest! Horitu itezaluta! Inaiz Ignatius! Oso ardoa biltzen! Eta bildu! Burua bire-bireldu! Entzuten duzu gure jangoiko tudelaz! Alaba, hori da pozak postak, Ninaiz Ignatius! Eta zu ezara! Zer zapan duzu horre? Eta una randa! Iruden zait kontentzirik ez dudala inguruan Matxa biltzen ni baino berik ez da egongo munduan 15 kilo bataz besteko biltzen dut 5 segunduan Honek akasua Langileria esplotatzaileari barrik
esplotatuari, marijaiak. Zesta eta gidoa, puzela. Nik bilduko duzuen maza. Eta zuen umeen katza. Eta zu garbituko dizut egunero, eta igandero eskatza. Eta baita ere, zure alabaren bihotzaren esperantza. Naiz Ignatius, eta bera ez da. 2 segundos de marica, ¡ándale mejor! ¡Mentiroso! ¡Hipócritas! Alabatxorik behintzat ez zahartu, sekula ere honen gelan. Honek ez daki ez zibismoa, ez errespetua zer dan. Moskor bat baino ez da Ignatius, ze matx bildu eta zelan. Gau ez duteran ateratzen da, egun ez dago Bruselan. Izan da kolan, eta amoz ez bazaudete zartuko zailuen kainolan. Txagadeara goala egitea lana hormigoian, nik egingo dut matza bildu eiten duzuen bitartean. Iristen diran apur guztiak edan. Ez egin nire maneran. Hau errimatzen hasiote da delirium tremensan mende. Lehenago ere nik ikusi dut horrela hainbeste jende. Jakin zazuen monoa badu, ipintzen dala xelebre. Etxian irentsiko du, mastiko lurra ere. Bueno, berak esan dago, Jefe, zuk zein biriko zenun langile moduan. Alako tipo normal bat edo mono bat, Mono bat, que te sale más rentable. Tú es, o sea, con fuego, ¿verdad? Ay, ya,